Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Egunon denoi, hemen gaude Tolosa eta Naitasunaren partiduarekin, 15. jardunaldia dugu.
Eta hemen ditugu jolastuko protagonistak. Tolosakin, Ariz Mayorga, Unai San Martín, Jonan Etxeberria, Aiz Gorostibi, Iker Elola, Beñat Gibelalde, Iraiz Zuraire, Ander Uranga, Eneko Jimenez, Xuban Otero, Eneko Ortiz, Aitor García, Dani Mendinueta, Gaizka Sainz, Ibon Alustiza eta Pablo Segoviano. Entrenatzailea Jon Iraola. Anaitasunaren aldetik bestalde, Pablo Fernández, Martxela Gorreta, Mikel Zubieta, Miguel Francés, Iñaki Martínez, Alejandro Ortiz, Iñigo Donezar, Josu Arzoz, Pablo Itoiz, Ignacio Astigarraga, Carlos Arrasate, Iñaki González, Iker Iribarren, Nicolás Ayukar, David Garaioa, Mikel Redondo eta Endika Andueza. Entrenatzailea Carlos García. Eta nirekin hemen duda, Jon Aranburu da, egunon, Jon? Baja ditugu gaur esatari lanetan, konfinamendua dela eta konpromiso desberdina ditugula, bai Joseba Garmendia Txamako, bai Iker Galarza, bai Iñigo Arratibel eta Estani Sartxoa izan dute etorri, eta gaur nirekin Jon egongo da. Bueno, partida astera doa, nola ikusten duzu partida, Jon? Askorekin ez, Anaitasuna beti dauka talde oso polita, gaztea eta oso landua. Eta bueno, ikusiko dugu gaur Tolosa partida polita egiten duen. Bai, Anaitasunak 10 garaipen daramatza, partidurik galdu gabe eta berdindu gabe. Bigarren postuan dago selkapenean, baina bueno, engainosoa pixkat, provisionala da, ze beste talde partidu gehiago jolastu dituzte. Soan dugun bezala ez du partidu hori galdu. Eta azkeneko partida ala ere nahiko justu irabazitako partida izan zen, egiaren aurka 26-25. Tolosak aldiz, ronda honean zetorren, baina ostiralean Romoren aurkako partidan galdu egin zuen, partidua atzeratutakoa. Lehenengo jokaldia izan dugu ja, Anderren jaurtiketa eta Zutoinera. Bateko polita egin du, baina Zutoinera joan da. Hor da Anaitasuna, jaurtiketa, ondo Ander, ongi geldituta, lehenengo golea da, Anaitasuna jolastuko du estatikoan. Anaitasuna beti talde polita izaten da eta ikusten dugunez aurten defentsa oso ona ari egiten, ez? 21 gol jasotzen ari da eta nik uste dut erritmoa martzaile partidari. Bai, horre hon daiteke klabetako bat. Anaitasunak Jonek esan duen bezala beti talde ona edukitzen du. Gazte asko, gaztek iotzen juteien einen bestek juteia, baina beti maila altuko taldekin. Gaur bajakin dago, ze jaurtiketa eta gola, Iñigo Donezarren lehenengo gola. Esan dugun bezala, Anaitasuna gaur baja batzukin dago, lehenengo taldean positiboke ondia, eta lehenengo taldekin entrenatzen duten jokalarik konfinatuta dauden, baina bueno, ez da eskusa, daudenak jolastu behar dute, eta Tolosak suertea daukan, eta hori ere etekin ateatzen dion. Bai, azken urteetan azkenen, Anaitasunai asko gozatzen usualen irabaztea, ez? Eta aurten ere hala den. Bitartean aitzen jaurtiketa, eta atezaina geratu du, hor da Anaitasuna jokoan. Ongi mogitzen baloia, ondo Ander. Kasuan izatekeen. Jaurtiketa, eta 7 metra, bai, argiak. Pena, Anderrek erasoan falta bilatu du, ez dute epaile horrela ikusi. Jaurtiketa Mikel Redondok egingo du, golegile nagusia den Mikel Redondo, Anaitasunako golegile nagusia. Berrogeita bat golekin. Aritz. Jaurtiketa eta gola. Bieta utzeko markagailua Anaitasunaren alde. Garrantzitsua da partida ongi estea. Bai, ondo estea eta beraiei bere zalantzak sortzea, baina bueno, a ber, lehenengo gola sartzen deun eta ja pixkan dinamika hartzen deun. Hola Aitz, Elolarekin, berriz ere Aitz, jaurtiketa eta gola, gol bikaina Aitzena. Ordu errepikapena, Aitzen jaurtiketa. Bai, atezaina engainatu du. Ongi Pablo, ongi defentsan. Lehenengo golea geratzen saiatu behar deu. Bai, beraiek azkar bilatzen dute lehenengo golea beri. Bai. Geratu eta gero aldaketak egin, Aitor ateratzeko defentsan, Elolaren ordez. Eta defentsan egon daiteke gu ere defentsan ondo defenditzen baldin badeu, partidua burukatu egongoa. Beti bezala, defentsa lan egiten baldin bau, atezainak ere gehiago gatuko. Hor da Miguel Francés,
Carlos Arrasaterekin, ongi bilatu du pivotea, eta berriz ere penaltia. Ongi bilatu du Carlos Arrasatek. Bai, urte asko daramatza jokalari honek Anaitasunaren bigarren taldean. Bai, egia esan beterenatoka esan denezake dela, ze beste guztia gazteagoa dira. Hor da berriz ere Donezar, jaurtiketa eta garitzen geldiketa, lastima, pena, eskuetara etorri baitzaio baloia Donezarri, eta bigarrenan ez du utxik egin, baina bueno, ondo aritz, sensazioak hartzeko. Hor da Aitz, Elolarekin, hor Iraitz doble pivotera, ongi Aitz, pena, egina baizegoen, baina ongi lapurtu dute baloia, erasoan falta, ondo Aitz bai, ondo harrapatu du, baina bai, alare erasoa gona zen, bai, Tolosarena, baina pena izan da, Bizko Redondo, bai, Mikel Redondo, eta bai, lapurtu du. Bueno, berriz ere baloia Tolosarentzat. Bai, eraso landu da egitea, ez? Bai, hoi. Horra Elola. Anderentzat bibikoa Danirekin ez, berriz ere Elolari. Daniri ere bilatu hartzaio. Ongi Ander. Elolari berriz ere ongi mogitua. Anderre jortiketa, zutoinera, langara, horra Iraitz. Ies egin dio baloia, baina falta. Bueno. Bai, Dani min asko egin ezake hor 6 metrotan, ez? Bai. Asko bilatu hartzaio. Hala ere, beraiek jende handia daukatere baita erdian, ikusten da denek nahiko gorputza dauketela, Bai, pixo dago, bai. Bai. Baina, bueno, Dani beti min egin dezake behar blokearekin de baita. Pasiboa dago, Aitzek bota marko du, Anderrekin, Anderrek Dani oso ondo, eta hitz egindakoa Daniri bilatu behar diogu. Bai, Dani eta Ander azkenen oso ondo ezagutzen dira, eta beti bilatzen dute bat elkarri. Konexio oso ona. Baina Anaitasuna sake azkarra, jaurtiketa eta gola. Miguel Francesen gola. Ez diote... 2 minutu. Bai, 2 minutuko... Bai, erditi pasa eta baloiak eman dio. Bai. Arau hori orain horrela da, naiz eta nahi gabe izan, erditik ezin du pasa. Eta 2 minutua justuak. Haserre da frantzes, baina 2 minutu ziren. Ea partian hona egiten dugu bain. Hoi da. Bat gutxi gorekin Anaitasuna, Tolosak baloia, markaba joan bi eta laukoa. Hor da Elola. Dani baloiarekin, Anderrentzat, Elola, Ander, Pablorekin, ez zegoen Zulori berriz hasiera jokaldiari, hor da Iker, Anderrentzat, baloiatzen geratu zaio, ondi Ander salbatua. Hor da berriz ere Elola, Aitzentzat, Aitzek Elolarekin, Daniri, ongi Dani Giberentzat, Giberen jaurtiketa eta atezaina, atezainaren lehen gelditua, ez bigarrena, barkatu, Iñaki Martinezen gelditua, eta baloia Anaitasunentzat. Horren ez dute korri egiten, jokalari bat gutxi gorekin daudelako. Bai, atezaina kanpora da eta 6. bat sartzen dute. Hori da. Atezaini gabe jolastuko dute erasoa. Eraso luzea egiten saiatuko direla pentsatzen dut. Hortxe da. Carlos Arrasate. Inigo Donezar. Redondo baloiarekin jaurtiketa eta Aritzen gelditua. Oso ondo Aritz. Gelditu bikaina. Zai zegoen, zutoin luzean. Ondo Aitz. Pena. Aitor ez da kontinta baina, bai, Aitor ez da konturatu. Hor, igualagian, lasaiago jolastu hartuen Tolosa baloiarekin egon da. Baina, bueno, argi ikusi gaitze, baina pena izan da. Venga, defentsa, beste defentsa bat. Lasai jolasten Anaitasuna orain. Arrasate baloia. Donezarentzat, Arrasate berriz ere. David Garaioa beste lateralean. Ondo Ander. Alare Garaioari iritsi zaio. Ongi Dani. Laguntzan, bai. Berriz ere. Erasoa bialten Arrasate. Ongi Dani. Pena. Eta penaltia, bai, pena, baloia moztu zegoen, baina betxaztea, bai, berai irudizaie, Martxela Gorretari, eta 7 metroaz.
Carlos Arrasategi hartuko du. Aritz atepean. Hor da Arrasate, jaurtiketa eta gola. Ongi jaurtia. Gauza gutxi egiteko Aritzek. Eta bi bostekoa markagailuan. Bai, superioridadea ez dugu aprobetxatu, Ez, egia esan ez dugu goli sartu tarte hortan, 2 minutuko tarte hortan, eta beraiek gol honekin, utxeta bateko partziala. Horra Iker, Aitzekin, Ander hor da berriz ere hasi behar dute, Tolosak, Elola herrian jarri da orain, ondo Aitz, Zozer gehiago egon zitekeen, txartelen bat adibidez, ez dute pailek horrela ikusi, doblera gibe eta bibikoa Aitzek Danirekin, Daniren jaurtiketa eta penaltia. Aitzek biatik behar du ez, bateko hori oso fuerte hau da eta nik ustetan ginen ezakela. Bai, bibikoa provokatu dute eta oso Dani, penaltia provokatuz. Edola jaurtiko du. Dani minbera gaiatu da. Dani indartsua da Dani. Hor da Elola. Atepean Iñaki Martínez. Hor da Elolaren jaurtiketa eta gola. Oso ondo Elola. Habilidadeko jaurtiketa. Altxa du hanka eta beratik hankatekin. Hankazpitik. Oso polilla. Venga, defentsa bat Tolosak. Berriz ere hor markagailuan gol batera gerturatzeko. Hor da Donezar. Arrasaterekin. Redondo, Donezar berriz ere. Arrasate, Redondo atera du, bai. Jarraipen handia ematen dio nahitasuna jokalari ere. Berriz ere pivotea bilatu dute, ongi Dani. Ez dute resik ez, erasoan azkenean. Jarraipen handia ematen dio taldea da, ikusten dugu. Ez dela badoia geratzen naiz eta kontaktuak egon, pivotea behin eta berriz bilatzen, eta gola, min handia egiten ari da pivotea. Pivotea 6 metro eta ondo mugitzen ari da bai. Martxela Gorreta, ondo bilatzen ari dira gainera, eta oraingoz, min gehien egiten ari den jokalaria bera izaten ari da. 3 eta 6ko markagailua, 10 minutu bete ditugunean, baloia Tolosak. Defentsan puntutxo bat diotzen dugun, hori izaten ari da klabea. Bai, pivoteak min asko egiten ari da bai. Alright, Urangarekin, Elola, ongi, Aitz barruraino, falta. Baina ondo jokatu zegoen, bat eta biren artean ondo sartu da Aitz, zin izan du golarekin bukatu. Hor da Ander, Elolarekin, Danirentzat oso ongi mugitu da Dani, bizkarrean eta gola. Oso ongi Dani, bibikoa estremoan hasi du, baina baloia zentralera iritsi denean, defensaren atzetik mugitu da, eta gol bikaina. 4 eta 6koa ipiniz, venga, defentsa bat. Hor da Arrasate. Donezarrekin, berriz ere pivotea, barruan hartu du, baloia Tolosarentzat. Ea korri grisan egiten dugun. Hor da Ander. Pablorekin. Eta atezainaren gelditua. Lastima. Atezaina oso ondo hasi da, bai. Baloi bat bikutu ditu, bai. Ondo gibe, atento. Oso ondo gibe. Baloia Tolosarentzat. Ongi gibe. Baloiari begira. Denboa guztin. Egon behar da bezala. Aldaketa pivotean, bai. Dani Eneko Jimenezen ordez. Eneko Jimenez atera bat. Pivote gaztea. Ea ba. Dani bezain mina egiten duen. Hor da Ander. Ander Jimenezekin lehenengoa eta barrura. Eta 6 metroetan mina asko egiten ari da. Bai, Tolosa ere bai, Arai baia nahitasuna eta baita Tolosa ere. Sake azkarra. Bai. Lehenengo lehen hori gelditu barra, Bai, aldaketak egiterako garaien. Argi barra. Igual lehenengo olea da korri eta gehatzen denean orduan aldaketak egin igual. Ze bestela, Redondo, oso azkarra. Bai, gazteak eta azkarra dira, bai. Fisikoki ondo gabe bai. Baina bueno, 5 eta 6koa gerturatu gara. Eneko eta hitz egin eta aurrenekoa barrura. Bai, ondo zaurra partidara, ez? Bai, jaurtik eta hendik handuestena eta kanpora Tolosa baloia. Hor da Dani, Anderrekin, Ander Aitzekin. Falta erasoan, bai, ongi bilatu dute.
epaileak beste leku ez dela bertatik falta. Ondo bilatu du bai, eraso bai. Bai. Pena, horia empatatzeko eta gaina superioria egin da zeo, baina ondo bilatu dute, haitz ez da konturatu, eta erasoan falta. Berriz ere pivotearekin, jaurtiketa eta penaltia berriz ere. Behin eta berriz bilatzen ari diren jokaldia, bai. Oraingo honetan etzen Martxela Gorreta, Pablo Fernandezen pivotean zegoena, baina bueno, berdin penaltia. Mikel Redondo jaurtiko du, Ibon aterako da. Ea, bai, Ibonek penaltia geratzen den. Horren penaltia daia, Bai, badira bai, 6 goletatik. Jaurtik eta ama hori gabe eta barrura. Mikel Redondo den gola. Eta 5 eta 7 markaba joan. Berriz ere Aritz bueltatzen da. Hor da gola, jokaldia bidaltzen, eneko hori, nun jarri behar duen. Ander. Ongi Iker. Donezar ateratzen da. Elolari atzen gehatu zaio baloia. Hor da Donezarren kontra erasoa. Eta Aritzen gelditu ekaina. Ikusgarria Aritzen gelditua. Hortxe dugu errepikapena. Nola atera duen hanka. Bai. Donezarren berriz ere Aritz. Oso ondo Aritz. Kontra erasoa nahi du hori Tolosak. Alde honetan dago. Pena ez du Dani Barrela ikusi, Dani Barrulaino, eta gola, honi Dani, oso ondo Dani. Araitasuna berriz ere korritea, ritmo handiko partidu ikusten egia, ez da baloia gaten urratxak, eta baloia Tolosarentzat. Ni taldeak lehenengo hori bilatzen ari da. Bai, ritmo handiko partidua. Hor da Ander, Garziarekin jolaztu nahi zuen, falta pitatu du. Eskerrak, zer bestela berriz ere kontra esuan zen Araitasuna. Bai. Bain empatatzeko posizio daukagu. Bai. Eteni gabeko partidua, batetik bestea. Bai. Azkenen bi talde gazte dira eta fisikoki biak oso daude. Hor klabe izango da bertzeinek aguantatzen hobeto, bai, fisikoka bertzeinek emate joan bukaerako. Hor da Aitz. Ongi beratu dio, hendik handu ezak. 5 bateko defentsan, orain, Anaitasuna. Pixka bat aurreatua, hendik handu ezak. Hor da Ander, Pablorekin, Pabloren jartiketa motzera eta Zutoinera, lastima, ongi jolastuta zegoen, baina Zutoinera joan da baloia. Urrengoan. Bai, ala izan behar dugu, baloia Anaitasunarentzat. Lehenengo aldaketak Anaitasunan, Aiukar atera da, lateral estremoan markatu. González lateralean. Eta arrasaten gidaritzapean Anaitasuna, azkenen beha veteranoena eta beha jokatzen du jokaldia eta... Bai, beha bidaltzen du jokaldia eta esperientzia gehien duen jokalaria izanik. Bai, minutu asko garrantzitsua da. Bai, berriz ere pivotarekin eta barrura. Nina handia egite begia, Bai. Arrasateren eta 2 minutu. Donezarrentzat eta bigarrena ba. Bai. Bigarren 2 minutua ba. Garrantzitsua. Bai, lehenengoa izan da... Bai, erdikanpotik ateratzen zijoanean. Ez, frantzesena zen, frantzes da. Bigarren 2 minutuak. Haserre da, Danirekin. Bota egin dela esan ez. Baina, bueno, niretzat argiak izan dira. Bai, eta ea guain superioa guetu... Bai, gestionatzen dugu bai, 6-8, markagailuan, hor da Tolosa, aitzekin, lastima... Erasoan falta berriz ere, ondo Ander, lastima alare, Bai, ona zen, baina aitzek ezin izan du hartu baloia. Arxerre da frantzes, baina, bueno... Baloia Tolosarentzat. Hor da hitz. Hor da Pablo eta hirugarrenean gola 7-8 markagailua. Justua, behiek lapurtzeko gertu ibili dira. Alare izan zitekeen, bai. Pablo iritsi zaio eta azkenean barrura. Anaitasuna Bezaina bankillora eta zikin jolastuko dute, bai. Porteria utxean geratuko da.
Ea, baloia lapurtzea daukagun. Bai, eta gol errexen bat ez, enbatatzeko partidua izateko. Hori da. Bai, gol errexak gaur oso garrantzitsuak izan daitezke, Ze gol badoitza ikusten nahi geha... Lan egin behar da. Lan egin behar dala, bai. Eta azkenen detaile egiten egongo dala partidua. Redondoren jaurtiketa, Redondo ez, markatu. Nikolas Ayukarrena, kanpora, baloia Tolosarentzat. Hor da Ander, Danirekin. Ongi Dani, ongi Ander, berrize Pablorekin, Pabloren jaurtiketa eta gola! Eta zortzinakoa. Bai. Eskuin egalean bilatu dute eta... Bai, ongi Ander, baloia azkar askatuz. Erasoan bilatzen jonda bertako estremoa, baina ongi askatu du Pablorentzat eta Pablo barrura. Eta zortzinakoa. Orain arte anaitasuna joan da aurretik eta lehenengo momentua Tolosa berdinketa lortu duena, ea aurretik jartzeko aukera dugun ere. Hor da, anaitasuna, González, ondo aiz, defentsan oso ondo aiz. Hor ikusten dugu errepikapena. Oso ondo aiz. Ja, berreskuratu dute jokalari anaitasunak. Berriz ere pivotea, baloia lapurtu du Tolosak. Hor da Gibe. Ez da argi gehiatu, hobeto, ondo Gibe, etxegoan argi, hobeto. Bai, utxartea Joni Daulak eskatu du eta txartela Carlos Garziarentzat, anaitasunoko entrenatzailearentzat protesta egiteagatik. Bueno. Errinke eta markada joan. Bai, ritmo handiko partidua. Eta beraiek azkenen guandikan pibotei bilatzen nahi dira eta azken erasoetan asko kosta zaie baita pitzea. Hori ajustatzen ari dela Mateu Tolosa, min gehien iten nahi dien aizianakin, piboteakin aizian, eta guain Mateu pixka kontrolatzen nahi gehala. Hor segi behar deu lanen, hor gauza da piboten isten baldin bagaio ere baita, baina jaurtitzari ere baita aukera gehi izango dituztela, baina bueno, ajustatzea da, eta baina arte piboten mina handia indute, guazen ikustea jaurtitzari nola dauden, ezta? Bai. Joni da hola, hortze da. Orden desberdinak denaren. Eta Tolosa aurretik jartzeko lehen aukera izango du. Eta posizio garrantzitsua da, ez aurretik jartzea azkenen motivazio eta plus hori bat dizu. Bazalentza sortea arazi zizuzu. Bai. A ber, Jonan atera da, ematen du. Pabloren ordez, estremoan. Gaizka ere aterako da, Aitzen ordez, Ander laterala zaudatuko da. Anderrek denetik jolazte dauka. Partido zunekun ondo ingo du. Polivalente. Bai, ala ba. Eta denetan ondo. Hor da Lola, jokaldia bidaliz. Hor da Ander, Jonanekin. Ondo Jonan, berriz ere Lolari. Hor da Lola. Falta, Gardia. Baloia Tolosarentzat oraindik. Hor da Jokin, erasoan falta. Eneko zen. Erasoan falta. Eta baloia nahitasunarentzat. Hor da Bonezar, jaurtiketa, eta aritzen gelditua. Ongi arit, garrantzitsua. Kontra erasoa Giberentzat. Hor da Gibe, oso ondo Gibe, eta gola! Gol bikaina. Tolosak 2 minutu eskatzen ditu, izan zitezkeen. Baina, bueno, gola behintzat, garrantzitsua. Pivotea bilatzen ari ziren, eta guen kanpotik jaurtiketa egin dute, eta ari zago. Hoi da. Aber, hor, efikazia gutxigo daukaten. Eta, bueno, guazen ikustea. Defentsa garrantzitsua. Hor da, Aitor, oso ondo Aitor. Jaurtiketa Gonzálezena, pena, horten aritz. Eta ikutu egin du, Lastima. Bai. Hor da gaizka, Jonanekin. Bai. Lehenengo lea hortan ezin bada... Ez da dago garbi, hobe geratu. Aldaketak egin eta... Eta jokaldia 0-tik hasi. Eraso landu bat, ez? Hori da. Defentsako espezialistak atera. Eta Elola eta gaizka. Jokaldia bidaltzera. Hor da ongi gaizka. Falta. Ongi defenditu dute.
anaitasunakoek. Hor da Jonan doble pivotera, Gaizka Bibikoa jolastuko du, Elolarekin, hor da Elola, ongi Elola. Falta. Urratsak egin ditu, bestela penalti ere izan zitekeen. Baina, urratsak egitean hori anulatu da datzen da. Hor da Elola, berriz ere, Anderekin, Ander Enekorekin, Eneko, oso ondo Eneko, 2 minutu garbiak. Eta penaltia. Mina egiten ari gara, Bai, kostatzeko hasiera, baina bai Danik eta bai Enekok. Ni handia egiten ari da biak, bai. Hor da Elola, jortiketan. Orain arte bota dena sartu du. Jortiketa eta atezaina geratu du. Bikaina, Bai, errepikabena. Martinezen eskua bikaina nik ere egiten dut. Orain arte sartu dena, bota dena sartu duela. Hala izaten da, Bai. El mal del comentarista, o deitu mentzaio. Ba, bueno, gaur niri tokatu zait. Behatzinako markagailua ezin dugu horretik jarri, oraindik baloia naitasunarentzat. Hor da Arrasate. Jokaldia bidaltzen. Ez dira ongi ulertu. Arrasate berriz ere bankillora. Eta pivotea berriz ere eta penaltia, garbia. Behin eta berriz egiten ari diren jokaldia. Bai Fernandez eta baita ere Agorretak. Min asko Bi aldetan, bi pivoteak. Min handia egiten ari dira. Eta penaltian. Hor da jaurtiketan. Hankazpitik eta barrura Nikola Saiukarren jaurtiketa. Eta nahiz eta denak sartu, jaurtiketa kaldatzen ari dira jokalariak, Bueno, ez, lehenengo jaurtiketa utxe egin du. Utxe egin du. Etxazean sartu du. Gero Arrasate bota du hor bai, Arrasatek ez du utxe egin eta orain Aiukarra jaurtu du bai. Baina lehenengoa uste dut Donezar izan dela utxe egin duena. Naiz eta gero retxazean sartu. Tolosa galtzeko zorian baloia, baina azkenen berriz erreskuratu du. Hor da Elola, Anderrekin, Giberentzat, kanpora, pena. Bai, atezaina pasata zegoen, baina motearekin baloia gora joan da. Erasoan eskatzen dute, naitasunako entrenatzaileak eta bankiloak izan zitekeen erasoko falta. Anderrekon oso ondo eskatzen du, Bai. Azkenen etortzen eraso bilatzea eta... Palmeatu, bai, baloia ikutu, eta ja defentsa superatu azkenen. Hor da Arrasate, jokaldia bidaltzen, anaitasuna berreskuratu du jokalaria, atezaina atera ba. Berriz ere Arrasate, jaurtik eta zutoinera, eta eskerrak, ze iaia eritzek bere atean sartu du. Hor da Gaizka, Danirekin, Ander, aldez-aldeko lateradekoa. Bueno, bai, hobeto, harri ez baldi badago, badaia galtzeko zorian egon geha, eta beraiek, bost eta bat ematen du, jarriko direla. Ez dakit paperan ondo daukagun, hendik handu ez da jartzen dugu guri, 89 zenbakia dela, baina kamisetan Arasko jartzen dio. Ez dakigu, igual agian bere bigarren abizena izango ote den, ala beste jokalari beste izenen baduen. Arasko dituko diogu, kamisetan ala dauka eta. Hor da Jonane, baloia, jaurtiketa eta penaltia. Bai, Jonan ongi dezoblatuta zegoen doble pivotera. Ongi eman dio baloia Anderrek eta penaltia. Horai, oraingoan Pablo, leno Ikerrek utxe egin du, atezaina geratu du eta Pablo jaurtiko du, lehen penaltia. Hor da Pablo, jaurtiketa eta barrura. Ongi Pablo, konfiantzarekin, bai. Baina Pablo horreneko bi jaurtiketa kutxe egin da gero, edo hiru sartu ditu, ez? Hiru jarraian damakizki, bai bi bere postutik eta orain bestea penaltia. Garrantzitsua. Vicenteri deitu diote. Ez, Vicente zigoa. Juancho zigoa. Apa, Juancho. Eta 5 minutu falta direnean, berdinketa. Bai, berdinketa, bai. Ondo Tolosa, Azkenen lider provisionalaren aurka jokatzen egia. Ez dute galdu partidu horiek, ez berdindu, eta... 10 garaipen.
anaitasuna jarriko du jokoan. Orain Itoiz erdian, Carlos lateralean. Carlosen nik uste deztula deskansoik izango nik. Eta Arrasatek ere gutxi nik uste. Carlos Arrasate. Bai, ez du deskansorik izan. Berriz ere pivotea, eta penaltia berriz ere. Bai, nik uste gakoa pivotean dagoela, Bai, defentsa hori, bai, barrun hartu dezakela ematen du. Ez dakigu lehenengo momentuan, kontaktua jasan eta gero, hortxe dudan, penaltia erabaki dute. Hor da berriz ere, Carlos, bai, aldatzen ari dira, Arrasate. Bai. Jortik eta gola. Bai, bitik bi, Arrasaterentzat. Eta gaitasuna, 11 eta 11 jarri da. Katik igual 6-7 penalti izan dira, beraien alde. Asko bai. Ba, erdiak, bai, erdiaren inguru, bai, bost, bai. Hor inguru. Eta beste erdia pivotetik. Baita, bai. Bai, kanpoko jaurtiketa gutxi esan. Ongi Tolosa, hor da gibe, ez du garbi ikusi. Jarraipena emanez, hor da Elola Baizkarekin. Falta. Segi eta utxera bueltatu dira. Bai. Desiosa izaten da kontrako taldearentzat defentsak aldatzen joaten diren heinean, planteamendu ezberdinak egiten dituztelako eta erasoa ere modu batera edo bestera bialdu behar delako. Hori zentralak irakurri behar du, kasu honetan Elolak. Baloia Tolosarentzat, galtzeko zorian. Zer pitatu du? Ez dakit pasioa eskualtxata zeukan, baina ez nik uste pasioa pitatu. Eskualoia ez dago kanpo atras. Ez dakit pitatu. Ez datea ez da, nik uste. Lehenago pitatu, ez dakit. Bueno, venga, jarraitu merra. Bai, beste defentsa bat, bai, defentsa bat. Txenen aldira emaitza honekin eta iritsi garria. Hor da nahitasuna, Tolosa segitxeko defentsan, erabat. Eroso sentitzen den defentsa, bai. Ondo bani, oso ondo bani, pena! Bani hor botea oso ondo junta beti, Bai. Oso ondo irakurtzeu. Pena, ze baloia ikutu du, eskuera ikutu dela ulertuko zuen epaileak. Bai, dudakoa, baina ongi dani, oso ongi botera. Pena. Hor da González, jaurtiketa eta aritzen gelditua, ongi Ander, defentsan. Bai, apoio hori badatu da dani konterazioak horri diteko. Aritzek atera gari izan du. Orain egin dute aldaketa, anaitasunakoek. Lehenengo golea aguantatu. Bai. Bazpare, eta bero aldenean aldaketa egin. Hor da Lola, Aizka. Ongi Aiz! Zer gehi egon zitekeen. Agor eta pasada superatu zuelako eta eutxi usten jarraitu duelako. Mugakoa, bai. Hor Aiz. Ongi eneko, bizkarra nola moitu den bizkarrea. Ongi Aiz! Bai, eta izan dira. Agorretarentzat. Leno mugakoa beak izan du eta bigarrenean berriz ere Aizek ongi bilatu dio. Eta 2 minutuak Agorretarentzat. Eta Aitzek bat-bateko gehiago bilatu behar du nik uste ez? Nik asko iten da. Gauza bat, bilatu behar dula beste prozedimentu batetik hasita, ez da? Bat-bateko espazioekin utzi, ze bestela beti laguntzak, nahiz eta berea superatu laguntza etorriko litzeke. Berea askotan superatzeu. Bai, hori da gauza, orduan bat espazioekin uzten baldin badio, azken zentralak ondo jolastuta, pivotea eneko gol moituan bezala, nola defentsa bere alde atzetik eman duen, eta bat-bateko garbia baldin badukan min asko indezake Aitzek bai. Lehenengo zatia bukatuko ganaitasunak. Bai, eta bigarren zatia ere alasiko du. Bai, eta amaikanako markagailuakin. Utxartea, bai. Carlos Garziak eskatutakoak. Bai, erasoa prestatzeko, nik uste. Bai, minutu terdi. Eta nola bukatze den, lehenengo zati hau. Ondo dolosa, momentu baten ematezu... Hasieran jundia pixkat. Bai, 2 goleko errenta izan dute. Eta gero, gerturatu beha, eta egia esan, guain... Bai, partio berdin da izaten ari da. Bai, azkenari, bat gora bera, bai. Oso ondo, egia esan. Defentsa honeite duen, eta eraso bat daukan, atxenan aldira abantaiaken juteko. Bai, ze gaina guain anaitasuna jokalari bat gutxuekin dago. Porteria ustuko, pentsatzet, nola egiten nahi guain arte. Nahiz eta jendea ez oso partidaria izan
porteroa aldatzeko aukera hori izatekin, ez? Beti azkenen esklusioan izatean kalte hori minimizatu itelako, bere garaien etzan nola, azken aldin guain nola hoitzea, inkluso 7 jokalarikin de jolastea. Guaina igual enbeste ez, ez? Txixo, bai, ez azkenen ez baldin azu ondo jolasten, gero porteria hutsa gokaztu eta gol errexeak ematik duzu. Orduan... Baina galdu ezkeo gola da. Bai. Txarte amaitu da. Eta esan bezala, nahitasunak baloia. Bai. Carlos Garziak. Hori da. Venga, beste defentsa bat, Tolosak. Aurreri jutea daukagun atxeen aldia. Esan bezala, atezain gabe. Alare, 6 kontrako eraso izango abal gutxiok indaolako ganaitasuna. Hor da, Arrasate. Ja, bueltatu da. Ja, hortiketa eta kanpora. Mikel... Azken eraso izan behar du nik ustet, Nikola Saiukarren jaurtiketa eta Tolosa lasai hartuko du, bai, bat begia horrekin. Azken erasoa, minutua geratzen da horrendik. Agian eraso baina gehiago gera daiteke, segun nola jolasten duen Tolosak. Ea, hobeta aprobetxatzen duen guain superioridadeen gaudela, guain arte ez duela gehiagi aprobetxatu egia esan, hor da Elola, Aizkarekin, Jonanekin, atzean geratu da goloia, berriz ere hasiko da, jokaldia. Berriz ere bialdu behar da, lasai, pasibo, bai, epaia galtza dute, haitze jolastuko du, Enekorekin oso ondo, eta gol bikaina! Oso ona Eneko. Bai, eta haitzen pasea ere bikaina, oso ondo bilatzen ari dan konexioa. Oitzen, 6 metrotan. Bai, eta Dani Keleola deskanso gehi izango du gero azken minutuan fresko gore baita, defensan de baita bere lan handia egiteko, eta bai, oso ondo. 12 segundo, hor da nahitasuna, González, Arrasate, flya, eta ditu bikaina! Ondo erasoa, Daniren jaurtiketa, kanpora! Pena, bai, pena! Oso ondo Tolosa, oso ondo Tolosa. Txinaldia, oso ondo. Bai, azkeneko dago beraien jokaldia oso polita, Landutako azen. Bai. Gibez eta konturatu eta jaurtiketa Bizkarra repatu. Laiko erreixa zeukamo, erreixa. Ez da inoiz erreixa, baina bintzat nahiko asekiblea, baina ondo geratu du aritzek. Eta bueno, 12-11ko markagailuarekin iritsiera atxeen aldira, Tolosa aurretik, lehenengo aldiarik uste baina, así que... Beste maten uste duen diala baita bat. Baina bueno, bai, lehenengo takoa. Bigarrengo zatin gainera bat gehiokin hasiko da horrendi Tolosa. Así que bueno, bigarrengo zatian gaude. Gero arte. Agur.
trying to protect your souls. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your souls. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Kaixo, hemen gara berriz ere, bigarren zatiarekin. 12:11ko markagailua. Baloia anaitasunak, ez? Zateako du orain? Bai? Pena, ze anaitasuna gutxi gorekin hasiko da. Bai, ja, erasontan ikusten ja bai, inferiorea ja bukatuko da, eta ja... Bai, erasonekin pentsate eta tezainateako dala, eta... Baina, bueno, garrantzitsua izango da ez, hasiera hau, ze partida berdindua izan da, Bai, beti izatea ez, lehenengo zati hasieran eta bigarrengoan hasieran garrantzitsua entxufalduta hastea. Zegoen jute bat zaizkizu 2 goleta... Bai, lehen hasieran adibidez hola zidia beraiek, aber ez den errepikatzen, Tolosa goin ondo hastean. Eta bueno, hoize, anaitasuna baloia. Gakotariko bat pivotea aber gelditzen, ez? Bai, ze min asko iten nahi da, gure bai, min asko iten egea, pivotekin, baina behia ere baita. 7 penaltio... Bai, izan dira. 7 pivoteak Bai. ditu. Hor da arrasate. Ase jokatzen, Ja, atezaina atera bat, 7 kontra. Berriz ere pivoterekin jokaldu dute, Dani barruan zen. Penaltia izan ziteke berriz ere, ez du baloia guztiz hartu pivoteak, horregatik ez du penaltia pitatu. Baina berriz ere pitatu dute, pivoterekin konexio hori. Hor da frantzes. pivotea aldatu dute, ez? Bai, ez da... Oraingoan, Ez da Pablo Fernández. hor da arrasate. Pena, baloia ikutu delako San Martinek, falta. Eta bigarren zatian San Martin eta Xuan baita du, ez? Bai, hori da. Eta iraitz ere bueltatu da. Pasioan dagoen, anaitasuna. Eta ze prestatuta daukaten, hor da frantzes. Eta eratzoan falta. Baloia Tolosarentzat. Defentsa hona, ez? Ondo Tolosa bai, oso ondo. Aldaketak. Aitor García Elolaren gatik. Xuan ere bankora. Xuan defentsan egongo da. Ematen duenez. Elola jokaldia bidaltzen. Eta abantaia pixkat hartzen deun, ez? Bai. Guain arte ez du izan. Gol balakarreko abantaia izan du guain arte. Hor da Elola. Anderekin, hor da Aiz. Ongi Aiz. Falta. Defentsa hona araitasunak. Hor da Elola. Anderekin. Aitzekin berriz ere. Ongi Aiz. Oso ongi Aiz. Falta. Penalti ere izan zitekeen. Ez dute horrela ikusi epaileek. Baloia Tolosarentzat. Hor da, Ander bibikoa jolasten Danirekin. Hortza ondo Dani. Oso ongi Ander. Konexioa, beraien arteko konexio bikaina. Sake azkarra nahitasunak. Hor da. Iribarren, ongi repligea. Ondo repligea Tolosak. Aldaketak egina gainera. Eta nahitasuna estatikon jolastuko du. Hor da frantzes. Arrasaterekin. Arrasate Donezarekin. Arrasate berriz ere pivotea. Eta gola. Orain honetan Josu Arzoz. Izan da goleilea. Hiru pivote. Ongi gaitz. Uramarekin hor da Zamartin. Atezaina. Hanka bikaina atera du, baina baloia Tolosarentzat. Pena, ongi jolastu gaitzegoen. Baina bueno, Tolosarentzat berriz ere baloia. Ondo ari da Tolosa lehenengo golea dan, bai. Ze horrela behi ere korri egitea derrigortzi jezu. Eta gero bukaeran hain fresko ez egoteko. Horra da, Aitzekin. Aitzanirekin. Danik amagoa bikaina, peina zutoinera baloia. Pena ongi ingaldu Danik. Ongi Elola, baloia ikutu du. Eta baloia Tolosarentzat. Eta berriz ere Tolosaren golea da. Hain asko, Hor da, Aitz. Iraitzekin, ongi Iraitz, eta gola, Iraitze gola. Ongi Pompos. Osona. Horruko errepikapena, nola Aitzek. Fijatu duen, geldiunean. Eta oso ondo Iraitz, Oso ondo Iraitz bai botea bai, urratxak ez egiteko. Eta gola, eta bi goleko errenta, Tolosarentzat. Bai. Garrantzitsua da, ze bai batez besteko 31 gol sartzen dituzte eta... Gaur Gaur gutxi. Bai, media jetxita daukate.
Bai, pena, ies egin diolako frantzesi, hor da Arrasate, ongi zuan, ongi Aitor, laguntza, oso ondo. Pibotea ez badute bilatzen, ez daukete asko, Ez, egia esan, pibotez aparte ez die, min asko iten nahi. Ez du gehi egitzengo, guain igual, hasiko ja, ez, hor da Bonezar, eta ongi Aritze, batezate, pena! Atezaina gain dituzue, al minuta zuan, baina pena, kanpora joan da baloia. Ongi Xuan, oso ongi Xuan. Jarraipen eman dio anaitasunak, ongi Dari, ongi Aitor, oso ondo defensa Tolosan. Oso ondo hasia defentsan, Bai, entxufatutan, garrantzitsua. Hor Arrasate, jokaldia bidaltzen. Ongi Dari, kontaktuan, Frantzez. Bonezar. Ongi Dani blokeoan, pena baloia beraientzat, ongi berriz ere Xuan. Oso ongi Tolosa, oso ongi, bai. Pasiboa. Ongi Xuan berriz ere, oso ongi Xuan, Ondo sartu da. Bai, lehenengo minutu ditu, eta defentsan oso fin. Hor Arrasat, ongi Dani berriz ere. Zai pasi asko gatuko ere, ez da, guain anaitasun nahi. Ja, altxata marko dute. Hor da Frantzez. Ongi Dani, behin eta berriz. Bi gehatzen zaizkie. Bai, bi pase. Epaieko hori esan dute. Hor da Arrasate, Flaia berriz ere. Iraitze barroan hartu du, hobe hori bere hartzea baino. Eta bakarra gatuko da, ez? Pintxatzet, bai, jartiketa egin marko dute, Bonezaren jartiketa, eta gola. Bai, holako defentsa inketa gero gola psikologiko bizatea, justo lan egin. Eta azkenen gola sartzutenen, hor da Aitor García, San Martinekin, ongi Unai, Baskare, bai, aldaketak egin, ez zuken angulorik. Eta azkenekoan, minutu terriko defentsa egin, eta azkeneko pasean gola. Bai, jaurtiketa, baina esan deuna, jaurtiketa ikezuela kanpotik egiten, aurrenekoa, gola. Txirik emako du. Hor da Ander, bat batekoarekin, Unai San Martinekin jolastu nahi izan du, ondo Arrasate, baloia moztuz, Tolosaren baloia. Berriz ere, hor da Aitz. Bai. Ondo Elanarekin, erazkan falta. Bai, ondo hartu dio lekua beste. Estrema ondo mugitu da. Mikel Redondo oso ondo mugitu da. Erazkan falta provokatzeko. Gola izan ziteken, lehenago pitatu dute. Bai, barkamena eskade epaileak. Baina pitatu bat zuen, ez? Bai, baina urratxak ez ditu egin, eta nik uste gola izan marko lukela, hobe guretzat, baina, bueno, baloia nahi tasunaren zat. Bonezar. Matatzen da Dani bai. Berriz ere, bai. Dani asko atatzen baldin bada, gero atzean pivoteak. Batatzen da bide egitea dute hori lapurtzena, baina behin pasatzen badiote. Superatzea badiote. 6 metrotan bai pivote utxasko utzea horatzen. Ongi bilatu dute gaina beraiek, Baina gaina arte horreko defentsan Dani, oso ondo egun da kontaktu guztita. Ez baldin badu behatzen, hor da arazoa jarraipena handia mate joan nahitasunak eta... Baina bueno, amalagonako markagailua, hautsetariko partziala. Dan Anderrek Dani pasa dio, ez du pitatu, Anderrek min hartu du. Jokoa gelditu dute epaileek, ez dute zer ikusi. Kontaktu egon da bai Anderri, eta gero Daniri ere kontaktua egon da. Ez nahikoa, epaileentzat. Penaltia egon ziteken, Bai, nik uste, guain arte gaina pivotekin... Bai, edozein kontaktu egon da... Bai, penaltia pitatzen nahi dira. Hontan ez dute horrela ikusi. Eta zer du, Anderrek? Txorkatia ematen du? Minuta dago. Ea, ba, ez den ezer. Garantitxoa baita Ander, Tolosako jokoarentzat. Ez ipurdi aldeko kolpe igual agian. Bai. Eroitzerako garaian. Bai, mingarriak izaten dira kolpe horiek. Eser lekura jomarko du, ez? Bai, eta gainera 3 eraso jokatu gabe marko du. Asistentzia sartu baita eta ez baitute epaileek ez 2 minuturik ez txartelik atera.
Beraz, Ander, Ea, ez da nezer eta rekuperatzen dira. bueno, hiru erasoa deskantzatzeko ere ondo etorriko zaizkio. Naiz eta berari grazia handik ez egin igual, baina bueno, bestik ez dau. Eta nahitasuna baloia, aurretik jartzeko baloia, berriz ere. Ea, defentsa. Hor Arrasate. Zondo aguantatu eta berriz ere pivotea terminatu du. Eta 2 minutu aitorrentzat, lehenengo 2 minutuak. Bai, oso ondo aguantatu Arrasateke. Bai, urratxak egiteko mugan, baina nik uste ez dira izan. Bai, ondo askatu dugu, bai. Ze oso ondo atera da bani, zentralaren pasea mozteko, duda sortzeko Arrasateri, baina oso ondo era du. Penaltirako, Bai. Ja, Ibone sortea da, da. a ber, orain. Bai. Hor da Mikel Redondo. Jaurtik eta pena ikutu baitu Ibonek. Bai. Baina barruan bukatu da baloia. Pena. Ea, guain inferiore hau. Bai. Amado jarri dira. Bai, atezain gabe jolaztuko dugu. Dira hola agindua bidaliz, nola San Martin edo gaizka pentsatzen hemen aldeko. Bai, aldaketarako. Jokaldia behin bialita. Aldaketara etortzeko. Aizkari bidez egin dira baloiak. Hor da Aizkarekin. Aritzea, baina... jokaldia jarraitzen du. Ondo Elola. Ondo Elola. Falta, bai. Kontaktua jaso duenean urratxak egin ditu ero. Bueno, Tolosari eraso luze bat komen izaio. Bostekin dagoa erasoan. Gaizka, ondo gaizka, zorte bizkatekin, eta gola. Zorte eukidu bai. Baina berri malio du. Gola gaizkarentzat. Eta hortxe dugu errepikapena, nola pentsatzea bere etorri zaion, pivoteari pasea moztu anaitasunak eta gero bere etorri zaio. Hor da Redondo, motzera jaurtik eta gola. Bai, orain berri sartzen ari da gola, Guain errezoia sartzen gola, bai. 15 eta 16. Iraitze barkamen askatu dio Redondori. Bai, ikutu egin dio, ez? Bai, bai. Ondo onartu dio Redondok. Kiroltasuna. Eta baloia Tolosarentzat. Eraso duzea. Horra lola, haitzekin, gaizkarekin, ondo gaizka, ongi gaizka, falta. Hortxe mugan, Zozeri izateko bai. Zer pasada? 2 minutu? Estebarentzat 2 minutu, agian. Estebani izan da? Hala, irutu zait. Bai, nik uste dut Estebani, 2 minutuak. Ba, gutxi gorekin jarraituko Tolosa, berreskuratu berri zuen. Penaltia eskatzen ari zela, eta... Bai, eta 2 minutuak. Arraroa, ez txartelik ateratzea, leheno anaitasunari txartel atera dio, orain 2 minutua zuzenean izan dira. Eta Tolosak orain bat gutxi gorekin jarraituko du jolasten. Beste 2 minutu ez. Bai. Eta beraiek erasoan bat gutxi gorekin... Bai, min asko iten egia bai. Azkar gainera golak, oso azkarrak. Hankarekin eman dio, ez? Hauian Tolosako jokalariak, hoi ba, ez da konturatu, ongi, baloia nahitasunaren esaten dute bai, epaiek. Bai, Elolak esaten zuen behar ez duela ikutu. Zego gustatu Elolari erabakia, baina baloia nahitasunaren zat. Bai, Zamo Samasei, 2 minutu dago dira gutxi horrekin. Ja gutxixego, baina bai. Eta bat, defentsa hau, Garantzitsua dira, bai, partidan segitzeko. Hor da, Frances, Tonezarrekin, Frances, ongi San Martin laguntzara, jaurtik eta gaitzen gelditua, bikaina gelditua bai. Hortxe dugu errepikapena, ongi fijatu dute eta jaurtik eta eskorekin. Nik uste baiet. Bai, bikaina, luzera gora zijoan baloia. Nik uste da nahitasuna oso landutako taldea dara, Bai, bat gutxi gokin da honen beste taldea. Oso errat jokatzen du. Eta Tolosak kanbia gaizki egin duela diote. Anderek ez zinomendu atera, 3 eraso. Atera gabe egon behar zuen. 2 Eta 2 minutu berriro. berriz ere Tolosarentzat. Bai, holako
Eta posesioa ere anaitasunarentzat. Bai, claro. Lehenengo Estebani 2 minutuak eta orain Anderrek 3 eraso jokatu gabe egon martzuela. Bai, eta Ez ditut kontatu, egia esan. Baina Maietik esan du ez Dituela 3 eraso bete. Bueno, segi, jarraitu merda. Bai. Orain lagu jokalariekin defendituko dugu. Pero ikusiko dugu errepikapenen ere 3 eraso egon dian edo ez. Oain ezin du esan, guk ez ditugu kontatu. Maieko dela erabaki dute. Pena! Erretxatzea. Eta baloia haitzentzat. Zorte handia izan dute alare, orain, Hortik eta... Zorte handia izan dute, ze baloia ies egin du anaitasunak eta pasea bigoteari berriz ere. Eskarrak utxe egin duen, baloia Tolosarentzat. Erretxatzea ere, iaia... Bai, bere egia eman dute. Orain Tolosa joko luzea egin behar du, 2 jokalari gutxi berekin dagoelako. Bai, erasoan bostekin, baina... Eta atezan gabe. Hor da gaizka, Elola gaizkarekin, Dani, ateratzea da laguntzera, oso ondo Dani. Hor da gaizka, Elolarekin, hor da gaitz. Ongi gaitz Danirekin, iroitzi! Ai, pena, atezainak gelditua. Bai, karen buelta egin da, baina... Bai, jokalaria berreskuratu dut Tolosak. Ongi Garzia kontaktuan, Ai, pena, jokalazioa guztiteken, baina, bueno, egia esan, jokalari gutxikorekin egon da, lasaitasuna ere... Ez baloia galtzea, eta... Baina ireiz bakarrik zegoen, Gol erreixa izan biziteken, ez? Ondo Aitorre, defentsa bikaina egin du Aitorrek, bai lehenengo kontaktuan eta ondoren baloia berreskuratuz. Bueno, ea ba. Egia esan, beraiek gehiagir ez dira ari aprobetxatzen... Orain ez, hasieran bai... Bi jokalariko ontalla hori, Dena gaude ez? Ez, oraindik ez. 2 jokalarirekin eta atezainarekin ari gara. Jokalarioa berreskuratzeko dugu. Hor da Lola. Ongi Lola kontaktua bilatuz. Eta eraso luzea bilatuz. Dena berreskuratu dugu. Bai, izan zitekenarekin. Ongi Dani! Falta penaltia egon zitekeen hor. Bai, posizio hartu da zuen Danik. Bai, orain arte pivotearekin kontaktu guztia penalti pitatzen ari dira eta horrengo honetan ez dut horrela erabaki. Ja, pasiboan gaude. Hor da, aitzen jaurtik eta kanpora. Bai, horti barra zegoen. Eta nahitasunak, korri egingo du. Hor da, Arrasate. Frankesi, lateral joateko, ez du horrela egin. Ongi aitz, Donestari kontaktu. Aldaketa oso azkar egiten hori da, ez da sufritzen lehenengo hori. Bai. Orain Ander atera daitekela, claro. Beste 2 minutu egon ostean, ja 3 eraso pasa dira, gehiago ere bai, ongi Suban, apena pivotearekin berriz ere. Eta Josu Arzozen gola, bigarren zatian, Josu Arzozari amin asko egiten pivotean, Eta aitzek, baloia kanpora, baloia nahitasunaren kontra erasoa, Dani kontaktua, eta gola. Bai, eta 3 joan dira, Bai, 3 goleko errenta, iraola, txarra eskatu du. Nagaitasunak ospatu egiten du, normalan bezala. Pare bat baloi galdu ditugu eta behaiek oso ondo aprobetxatu dituzte bai. Bai, penaz, bat gutxiokin eta 2 gutxiokin egon gantarte guztin. Gol bateko errentak imagarrik egon dira, eta guen berreskuratu deula, bi tautxeko partziala egin dute, eta 3 goleko errenta daukate orain, 15 eta 18ko markagailuan. Ja ba, Iraolak zelantzen duen. Bai. Orain garrantzitsua, ez ies egitea. Bai. Zebakigu anaitasuna gaina horretik jartzen baldin bada, eta errentan bizkara hartzen baldin badu gurire beti presak sartzen dugula, prezipitazio gehiago daitezkela, eta bai, eta lasaitasun gehiago ezakete beraiek, bai. Bueno, gaindik asko falta da, 15 minutu, gaindikan. Bai, lehenengo zatin Iraola junga ez, 3 gera, hasi gara, bai, gero bukaeran, hori da. Hola, jarraitu barreu. Prezipitatu gabe, azkeneko jokadin Aitor pizkoa prezipitatu da, baloia kanpa botau, pasea inaien. Gero, gaina horrekin utxoikin, gol erreixa aukera ematei ez du,
Eta zure akatsa, beraiek aprobetxatu dute, eta baina arte esaten egea, Tolosa ondo idara egiten repligea, baina nolako kontraraso zuzena danen oso zala da iristea. Dituzte ora baloia galdu ez da, ez? Eta orduan kontraraso asko zituzte. lehenengo lea hori ondo egia ematen, baina... Bai. Bueno, Tolosa olaiarekin. Ander bueltatu da. Elola Aitz, Gibere bueltatu da estremora. Iraitzen partez, Dani pivotean, eta Pablo, Unai San Martinen partez beste estremoan. Hor da Aitz. Elolarekin. Elola kontakta bilatu ez zen aberatu bat etenak, osea, arbitrak. Kontraraso ere redondo. Bai, korriten hasi gaiek. Bai. Gurire gehiago kostatzen aizegoen ikusten bueltatzea. Azkenen gauza gara eta Tolosak ostiralen partidua jokatuta daukala, Romoren aurtekoa eta horre ere nabaritzea, bai, asko nabaritzea. Hanketan bigarrengo zatin gehien bat, aurrenengoan igual fresko zaude, baina bigarrengoan Anderen jaurtiketa. Ez da zaie, pailei, falta pitatzea, argia zen. Bueno, berriz ere, astera. Hor da Elola, Anderekin, Aitz, hor da Aitz. Garen jaurtiketa, zaina, zorte puntu batekin, eta 2 minutu. Bai, 2 minutuak. Bai, 2 minutuak. Inigo Donezarentzat, Aitzi eginiko aurreko kontaktuagatik, ez Anderen jaurtiketan. Jarraipen eman dute, eta epaileek, eta ondoren, matrikula hartuta zuten. Bai, 23 zenbaki apuntatuta zuten. Eta orain anaitasuna jokalari bat gutxo erekin jolastuko du. González sartu da. Partzial hona egiten dugun. Bai, gerturatzeko, bai. 16-19, markagailuan. Lasai jokatuko dute guain. Bai. Eraso luzea egiten saiatuko dira. Hor da Frantzes, Daniren eta Xubanen kontaktua. Atezainaia atera da. Jarraipen ematen dio gaitasuna goleari. Jaurtik eta kanpora, Arazkorena, eta baloia Tolosarentzat. Defentsa ona ez? Bai, defentsa ona. Kontaktu askoko du. Bai. Horrek azkenen behi neka zingo ez, kontaktu horiek azkenen beti ere, gero partidu bukaeran nabaritzea. Dena kontaktu hemen. Bai korriek, bai kontaktu, eta gero bukaeran hain fresko ez dutea. Ja, guain iraulan pizarrak ez? Horre Lola, Giberekin oso ondo, Giberen jaurtiketa, bena, zutoinera jaurtiketa. Bai. Ongi bilatuta, bai, ongi bilatuta. Pena, Giberen sartu berri, agian bizkat hotza. Motzera saiatu da, jaurtiketa. Zutoinera, bai, zutoinera. Hor da nahitasuna, baloiarekin, arrasate. Bai, eraso luzeak ez? Zeitun erre berreskurako dute jokalaria. Hor da Frantzes, jaurtiketa kanpora, kontaktu egon zitekeen, ez dute horrela ikusi epaileek. Baloia Tolosarentzat hor da Aitz. Bai, hor argi, ies egin du baloiak. Bai. Lasai, aldaketak. Eraso garrantzitsua ez, bira jartzeko, bai, eta partidon sartzeko. Hor da Lola Danirekin, Dani Giberekin. Ongi jolastuta zegoen, baina oso ondo mugitu dira, nahitasunako jokalariak. Berreskuratu egingo dute orain, zain dago Ordonezar, berreskuratu dute jokalariak. Eta gibek aukeratzen, baina lehenago gutxe egin duenez, orain egin du behar ditu. Hor aitzen jaurtiketa, bikaina aitzen jaurtiketa. Oso ondo Aitz. Hor errepikopena. Bai. Oso ondo. Dani kongi fijatu ditu defentsak, eta Aitzek puntu fuertera finta, eta jaurtiketa bikaina. Bueno, bira. Bai, amazuz primereztin. Ia ba. Frantzes, ies egin dio. Une txarrak ematen du pasadioa, ez? Bai, a ber, guain hobea lortzen ditugun. Frantzes partidutik kanpo dabil, Aurreneko 2 minutuak ikusi dituenetikan. 2 minutu ikusi ditu. Bai, defentsan ez dago. Egin dugu, berriz ere. Oso ongi bukatu galare, Hor da Dani. Oso ongi Dani. Urratxak. Bai, nik uste. Bai. Oso ondo egiten du Dani hori, amago hori eta naiz eta pivotea izan, abilu da handia horren jokatu da. Bueno ba, berriz ere, hor da Lola, Aitzekin, Aitz konfiantzakin dago, falta, garbia. Hor da Dani,
Aitzekin, Uranga, Elola kruzean, Elola Aitzekin, Pablo zuen ere momentuan, askatu du. Ama egin nahi izan du da, estremoa frantzes engainatzen zuen, ez du engainatu, ongi iritsi da laguntzara ondoren, Elola zaila, ongi pikatu diote, buruan geratu da, eta gero pasea lateralera oso zaila izaten da. Prezizio handia behar da gaina saltoan. Eta baloia anaitasunaren txat. Anaitasunak alare, gol gutxi jasotzen dituela, eta egia esan, damakiten promedioarekin, 17 gol jaso ditu oraingoz, eta hori biliko dira, beraio gol inguruan jasotakoak, ez dira inbeste sartzen ari, hori da. Zogoita mabi uste dauzketela batez besteko. Frantzesen jaurtiketa eta aritzen gelditua, bikaina. Hala ere ongi bilatu du frantzeseko, finta oso da. Ongi aitz, ongi geratu dio. Eta aldaketak, bai talde batean eta bai bestean, Iribarren sartzen da, Arrasateren partez, onaitasunan. Eta hiru goleko aldea hartu dute eta kostatzen izaigu, iztea. Bai, bira gerturatu gara, baina orain lauerako ere aukera izan dute. Bai. Orain da momentu garrantzitsua, 10 minutu falta direnean, hiru goleko errenta nahitasunak, hor da Ander, Elola Giberekin, Gibe Ganderri, hor da Gaizka, hor da berriz ere Ander, Ander, pena, ongi bilatu dute, baina kontraria dator orain, eta gola, anaitasunaren gola, hori erresa ez, baloia galtzen ditugun enean orain, azteko egiten nahi dira, leheno gehiago kostatzen ditzaien, Lehiak fizikoki beti oso ondo gaztek izan da. Egia esan, eta rotazio asko baten, ateatzen dana gaina ez du nivela egiten, bi jokalari, bai asko nabaritzen da, horako minututan gero bukaeran ez da, berriz ere. Eta gola, Mikel Redondoren gola, korri egiten ari dira, eta bostera ez? Tolosari, azkenen lehenengo linean jolazen nahi jokalarik, deskanso gutxi izaten nahi dira, haitzu orain adokin behar izan du, ja nekearen agaritzen hasiko zuen, eta guain erabakire, gehiago kostatzea. Eta behien korrika segitzen da. Fresko. Zan deuna ez, Romon jolazutako partidua ere baita ostuen Tolosa, eragite du, eta hortaz aparte, deskanso gutxi goizaten nahi dira, ere baita partiduen, eta nahitasuna asko rotatzen nahi dela. Beti izan duen bezala, ez? Nahitasuna beti ezta jende gaztea eta maila honeko, bai. Portero desberdina, baina... Izen desberdina, baina maila oso zela. Ondo Gibe, partida lautziz, Anderreko zongi askatu dio Giberi eta Gibe barrura. Hala ere, jarraitzen dute, lehenengo da korritzen, orain geratuko dute. Beti gatzen dute lehenengo hori, superio gara lortzen duten. Tolosak aldaketak egin ditu bintzat, Aitor atera da, defentsan, Xuban ere bai. Ea venga, aia bertuatzea guain. Defentsa, hoi da. Hor da Arrasate, ondo Aitor kontaktuan, hor da Frantzes, ondo Xuban, oso ondo Xuban, Xuban, defentsan beste puntu bat eman du, Tolosai. Gaztea izan da baina, defentsan oso ondo defenditzeu, bai. Aurten hor da nahitasuna Frantzes, jaurtiketa eta gola hitz egin dugu, ez dela saldu eta bueno, bi gol sartu dugu bere golen nekearen poderioz nik uste, baloia galdu. Hor da nahitasuna eta aritzen gelditu bikaina aritzena, bikaina Josu Arzozen jaurtiketari eta iraulak eratu egin du, baloia asko galtzen egea eta kontra eraso egiteko aukera askantxu pixkat, burua pixkat freskatu eta azkeneko 7 minutu hauetan 5 goleko errenta galtxatzea daukagun. Zaila dago, baina bueno. Bai. Sinistu inbar da, bestela gauza okerra ikusi izan dira, así que... Nintziten gana ez, behaiek genekien 20 minututan korri ingo zutela eta egun fizikoki... Hor itzin duna, horreneko zati, bi kasko korriken aiziala eta nork iraun goztun hobeto emate banaitasuna hobeto da bilela, ez? Hobeto iristen nahi dala. Ez dutela gaina
bi jokalari dauzkatela postuko, nahiz eta bajak izan. Gazteek. Eta gainea ez dutela Tolosan desgaztea ostiralen partiduik ez dutela jolastu, denak eragiten azkenen, ez? Eta emateu puntua fresko iristen nahi dela. Garen zati honetan, pivotea ez dira asko bilatzen. Baina kontra eraso, azken aldi honetan kontra eraso asko. Baloia galdu eta azkenen gol berritxeak ematu zaizki. Eta gu galdutako baloioi, baita azkenen nekeare, mendalki eta fizikoki ere, nabaritzen hasteala. Erritxo arte honetan... Pizka freskatzeien eta pizka gertu atzegean, bukaera partidua burrukatzeko aukerak inibisteko gintzat. Azkenen kontuntan hartu behar da, nahitasuna, partidu galdu gabe dagoela, dela ipatu duen bezala, eta Tolosa bigarren gozatik 15. minutu arte partidu neon dala. Talde kompleto eta eriko izango da, ligakoa, nahitasuna, eta partidu oso nahi egiten da, baina bukaera honetan, junin bia. Pixka bai. Bueno, ader ba. Eraso garrantzitsua ez, partidua sartzeko aukera dukagun. Hor da, gaizka. Elolarekin, Ander. Elola. Ander. Danirekin oso gilatu dute. Bai, oso da konexioa, hori da bidea. Korrik jarraitu dute, bai. Eman izkigu aldaketa egiteko aukera, baina berriz ere pivote. Ongi Aitor, zeia posizioera, aldazukan pivotek. Ez du hartu baloia, ez? Ies egin dio baloiak, bestela, guain arte ikusi duena, ez? Penaltia, 2 minutuak, edo gola. Bai, eta bigarren gozatin, bi pivoteak aurren gozatin jolastu dituztenak, ez duen jolasten, eta orain arzoz ari da, eta min asko egiten, bai, egia esan. 3 pivote desberdin erabiltzen ari da, nahitasuna. Imagina duz... Eta iru almaia berdina. Bai. Den hau mine egite, bai. Ongi Aitor, kontaktuan. Utxartea. Azkeneko 6 minutoetan igual Tolosak zentzea datu behar du, ez? Bai, defentsan, behi dudako zalantzak sortuz. Kuasi gol, bai, justo arbitroak azkeneko pasen, altxadu eta utxartea eskatu dute, beraz gero pasio moltatuko dira. 7 pasen ikuste, zer orduntxe altxadu, izango dituzte. Ea zer prestatzen duen Carlos Garziak. Aizen zedokiko. Bai, talde landua eta olako unetako nik uste jokaldik prestatu daukiko dituztela. Lehenengo zadin ikusi du flyen bat, eta... Bai, azkeneko jokaldin, zer prestatzen duten, Tolosako defentsa atentu duten dan. Nik uste buelta emateko markagailu igual aldaketan bat egon behar dula... Bai, defentsa bizka bariatu, ez da bizka arriskatu inbarko litzake, errenta oso daukate eta eraso luztek egiten baituzte, errenta mantentzen dituzte... sortuz, igual baloi errexak hartu dituzu eta gol errexak hartu dituzu. Ba, igual kontrako pasa daiteke, baina arriskatu inbar da. Momentuz emateu 6 utxeko defentsarekin jarraituko dela. Iraolak asko sinisten du bere defentsan. Hor da nahitasuna, flya bilatzen dute, komentatu dena. Natelarekin, pasea ez da guztiz egokia izan, eta ezin izan du frantzeseko dela hartu. Landuta zegoen. Bai, zeze, bai. Atzean geratu zaio baloia. Eta baloia, Tolosak, ea bagerturatzen gara. Bai. Mira. Hor da, Lola, bat dengoa. Ondo itxidio. Botea ondo egin du, urratxetan ez ere utzeko, baina... Bai, ondo itxidu. Bai, ondo itxidio. Hor da, berriz ere doa. Anderri, baloia galtzeko historia. Kampoan hartu omen du baloia. Bibek. Justua zen baloia. Baina bai, kampoan hartu omen du. Mendigan ez dugu ikusi. Ez, guk emendik ez dugu ikusi, baina bai. Epaile antzen, berdantzen. Esan du banka kanpoan zuela. Baloi hartu den momentuan. Hala izangoa. Hor da nahitasuna. Frantzes berriz ere. Ongi Dani, bai, ez duelako gulta emateko aukerek eman, bestela berriz ere, bibotearekin ongi konexioa, Oso ondo bilatzen dute. Bai, Josu Alzoz. Baloia jasota zuen ja,
hor da Arrasate. Eta berriz ere pivoteari bilatu dio, hankean eman dio Subani. Bakarrik zegoen, Bai, bai. Eta eskerrak ez dela voluntari izan. Zer ez dela 2 minutak izango ziren, bai. Hanka orain, hankakin berriz ere pivotea bilatu dute. Falta. Danik lehortzeko eskatzen ari da. Mopa eskatzen ari dira. Hor da Vicente. Horrengan Vicente. Mopa ez da oso egoera honean ematen duenez, baina hortxe doa. Lehortuko alduzaz, Saiatzen ari da behintzat. Bai. Fundamentu gin ari da, hortxe da bir. Horta fuego. Gure delegatu Vicente. Munduko garuniko benak egiten dituen Vicente. Bere lara egin du, eta nahitasuna baloia. Hor da, Frantzes. Lau minutu ez, eta... Lau goleko Donezar. Frantzesekin jaurtiketa, ongi defensa. Aritzek luze jolastu nahi zuen ez du argi ikusi, hobe. Bai. Ez du argi ikusi. Hor da Dani. 4 minutu, 4 gol ez. Bai. Eraso azkarak izan behar dute. Ongi Uranga Xuarekin. Erasoan. Frantzes oso ongi iritsi da bai. Oso ongi ikusi du. Oso ongi ikusi du bai. Bakarrik zegoen Paulo, baina Xuanek bera sartu nahi izan du. Eta Frantzes oso ondo iritsi da. Erasoko falta provokatzeko. Irakurri du jokaldia, Bai, erabaki hor hartu da momentu horretan. Eta pena. Bai, pena izan da, irura Bai, hor jartzeko zen. Hor da Arrasate, oso ongi jolastu du Estumarekin berriz ere pivotea, eta gola. Kasu honetan desdoblatutako pivotea zen, Redondo, golegile nagusia. Eta gaur ere gol eta kontra eraso dator, hor da Redondo, Dani kontaktua gogorra. Eta 2 minutuak ikusiko ditu, eta agian zertxo bat gehiago ere, bilepaia egiten. Horrela denean txartelo gorria ere dudan izaten da, 2 minutuak. 2 minutuak. Bueno. Hobe. Y bueno, seira joan dira, nugantzen. Bai, Danien kontaktua ez da... Bai, berandu posizioa galduta zeugan, bai. Eta kontaktu gogorra izan, bai. Ja, posizioa irabazita zeukan Redondok, beste gol bat Redondorentzat. Bai. Esan dugu, golegile nagusia zela, eta gaur ere naiz eta estremoa izan, eta ez pixu penaltiak ere botatzen ditu ez. Bai, eta kontra erasoak, eta nik horriten du, bai. Ez que talde honek asko korritu, eta azkenen kontra erasoetan eta mina asko ite. Bai. Hor da Bani. García erasoan. Ongi gaizka, gola. Oso ondo. Eta gabe gaude orain. Gola. Bai, aldaketa... Bai, berandu ez. Arrisko dauka. Atiezen gabe jolasteak. Aritz iritsin iristea... Gertu egon da, baina ezin izan du. Ongi erola Aitorrekin, baina defentsak ongi itxi dio. Azkeneko 2 minututan sartuko da, 6 goleko errentakin. Bai, zaila da. Ja, zaila ezinezkoa ez esateagatik. Bueno, bai, uste lako dela erritmon ez, azkenen fizikoki anaitasunen jarraitu du. Eta, bero bukaeran nabaritu da. Bai, zeren zaten egin esaten pivoteakin mina askoiten daizera, baina bigarren zaten izan da ritmo... Bai, kontra eraso asko, baloia gure galtze ere baita gu fiziko biezan begitzea, eta beste bat. Bai. Eta azkenen... Josu Arzozen gola, berriz ere. Eta azkenen itzin dakoa, behieko 20 gol jaso dituzte eta 27 joazte sartute. Bai, bukaeran. Eta batez besteko gertuatzen. Bai. Bai. Gasolinera gabe iritsi gela bukaera, ez? Lehenengo bigarren gozatik 15 minutu arte, partidua burrukatua eta iritzia egon da, baino. Hortikan aurrea beraiek, pixkat korriken hasi agubaloia galdure baita. Ba, neken poderioz eta hortxe onda, ez? Diferentzia goin arte. Dani Garziarekin eta erasoan falta. Aitorrena, bai. Kamiseta ikusi da. Nola ikusi bai. Eta epaileek ondo ikusi dute. Hor da, Arrasate, berriz ere Arzozekin. Ez zeuken posizioa ikira zita.
hor da Arrasate. Orain anaitasuna lasai jolasten ari da. Bai, eta txartel gorria... Txartel gorria, urdina, Estebanentzat leheno 2 minutak dizkiote eta... protestan jarraitu du. Bai. Eta deskalifikatuta. Esteban, bigarren entrenatzailea. Ez ditugu aipatu, baina egia. Partido bukaeran. Kontratu dara, Cristian da Silva eta Tomas Luis García. Txartel gorria eta euren. Hori orduan gogoratu gara, bai. Bai, hasieran ez ditugu aipatu egia esan, bai. Gure hutsa. Ez dut iruditzen gaizki egon direnik, momentu puntualetan. Nik uste dut ondo egin direla, baina bueno, azkenen jokaldi batzuetan, Bai, puntualetan, bai, bueno, igual dudako izan diana, baina generalen, bai. Ez dut uste... Partio hona egin. Arbitron bat izan partidua. Lastima, ondo jolastu Tolosa, baina bueno, bukatu da partidua. Bukera luzea bintzai, ez? Bai, 27ko markagailuarekin amaitu da partidua. Anaitasunak 11 garaipen eta berdinko eta galdutako partidurik gabe jarraitzen du. Ematen du datorren urteko play-offa jolasteko aukera asko dituela. Kandidatua da, ez? Bai. Eta Tolosa, hortxe, egia esan, azkeneko bi partiduek galduta gero atzera pauso txiki bat emango du. Baina, bueno. Gaur jakin da, nahitasunen kontratzen partidua, eta partidan entzara 45 minutu. Eta sensazio txarrekin dezin da bukatu, ez? Pena izan da, azkeneko 15 minutuak izan direla taldearen okerrenak, baina gauza honekin geratu behar da, ordu arte lan bikaina indala eta partidua ondo zongi jolasten egin da, baina, bueno. Nik uste positibo hona izango zala, lehenengo zatiko bigarren 15 minutuk. Hoi da, bai, hor hiru beratzeanetikan bat gora bueltatu gala deskansoa. Bai, eta hor oso ondo egitu da. Bai defentsan, bai erasoan. Baina, azkenen emaitza, 27koa. Atxe ditugu bitaldeak, kirol legez, txaloka. Eta orain ematen du gonbidatu bat izango dugula entrevista egiteko. Uste Aritz etorriko bada, Aritz Maiorga atezaina. Izango dugu orain. Merienda ere osaria ere izan dugu, orain kentzen dugu. Kaixo Aritz. Egunon. Pena partidua ez. Azkeneko 15 minutu arte partidun sartuta egon geha, baina fisikoki emateu bukaeran anaitasuna pixka gaixo izan dela, ez? Bai, esan dut. Oso partidu hona indeu, azken 15 minutu arte. Gero notatua beste kanpoko gauza batzukin erlazioa duta burua juntzea igula edo. Eta bueno, notatzea jende gaztea gau eta hola gauzak asko influitzea iguela. Egia dare baita zuek Austiralen partidua jolastuta zeatela, beraiek fresko igual etorri diala, eta hor ere baita bukaeran, ez, erabaki hutsa asko inditeula baita Tolosak, eta gero beraiek kontraerason ordu arte ez dutela korrin, bukaeran hor digutela mina. Bai, ez mina asko indigu, eta partidua jolastuta daude Austiralen, eta bueno, eta notatzea nahitasuna dara. Bai. Ez da ekipo txarra. Eta bueno, hau da joan behar du. Bai. Hau ja bukatu da, eta urtengo partiduen pentsatzen hasi bate. Bai, esan dezuna, ez da nahitasuna ez da lideretzi joan, baina partidu gutxu gauzkelako, 11 partidu irabazita dauzka. Favoritotakoa da, partidua ondo jolastu zuen azkeneko 15 minutu arte eta horrekin gatu da zu, ez da? Bai. Oaintxeetan minuta daude, baina bueno, orduka aurtea junako, balorea eman bai ez, ondo jolastutako minutu egei. Eta bueno, erroretatik ikasi, eta bueno, ondo induna, urtengo partidetan aplikatu ez. Bai. Aste bete guain izango zuen deskantzatzeko datorren partidu arte behintzat, ez partidu bezala. Eta bueno, datorren partidua sensazio honekin bukatu zuenakin, ez, urrengo partidua ematik zuen. Hori da. Oso ondo, Aritz, eskerrik asko, eta egongo da, urrengo baten. Venga eskerrik asko. Eta gure aldetik, hementxe utziko dugu. Hementxe utziko dugu. Jon Dabior, datorren partidu arte, etxen jolaste deunen.
Eta, bueno, ba, eskerik asko Jon etortzeagatik. Plazer bat izan da. Eta izan untxa baztek, ondo izan. Agur. Agur. Un sábado